Agurterdi, ikusle estimatu hori, eta orain goretan gatozen ikustera zelan egiten den, adibide bat ipintzearen, kazetari bat kanpoan, demagun kanpoan dagoela, Donetsk herrian egon daiteke esate baterako, gerrako erreportaria izan daiteke, eta bertan telefonoa baliatuz ikusi aldu, hain zuzen, telebista, euskal telebista, esate baterako, satelite bidezko euskal telebista edo beste telebistaren bat, telefonoan bertan, beraz, mobil baten bidez, hainbat kanal eta telebista ikus ditzakegu, baita ordaintzekoak diren kanalak ere, baldin eta zerrenda batzuk sartzen badira aplikazio horretan. Aplikazioa Googleen dendan ez dago dagoeneko, eta esan bezala lehenengo eta behin esan dezagun zein den aplikazioa. Aplikazio hau zelan erabiltzen den hor palazio.rgen utzi dizuet el bideo honetan utzi dizuet zer den eta zertarako erabili ahalden zehazki hemen daukazue el bidea splibe.tv eta nondik deskargatu alden. Kasu honetan, zuzenean deskargatu alduzue, hau da ez Google dendatik, baizik eta splibea.com horretatik. Sartzen zaretenean, sargaitezen orain ikusteko, hauxe da web orrialdea, eta mobila erabiliz QR kode hau eskaneatuz edo ostantzean, esan bezala, hemen ditxe, klik egin ezkero hemen, automatikoki egiten duguna da deskarga, eta hauxe, deskargatu eta gero, ja, erabiltzeko moduan egongo gara. Gogora ezazue, zuen telefonoan, Android dun telefonoan, jarri behar duzuela, kanpoko tokiak onartzen dituzuela, deskargak egin alizateko, hori importantia da, ze normalean batzutan defektuz agertzen da soil-soilik deskargatu alitzateko Google dendatik, Google Playtik. Kasu honetan, esan bezala kanpotik deskargatu behar dugu zer honetatik. Nik informazio guztia euskeraz hemen ipini dizuet, nire blogean, palazio.rg, splibetv.html horretan. Beraz, deskargatzen dugu, hemen bideoak ditugu jakiteko nola erabiltzen den, oso erreza da, eta aplikazioa esan bezala nahiko potentea. Esate baterako hemen kargatu ditut telebista autonomikoak, eta ikusi alduzue, posibilitatea dagoela, zenbait kanal, hainbat kanal, ikusi alizateko, telefono bidez. Aholkoa ematen dizuet, jakina aplikazio hau erabiltzeko wifi sistemaren bidez, ostantzean telefoniatik nahiko mega eta giga deskargak eginez gastatu alduzue eta hori ez da egokia. Horren erraza da, hortaz, interfazia hemen Pinteresten ipini dizuet, ikus dezazuen zerrendak zelan agertzen diren, irratiare bai, konfigurazioa egin alduzu zuek nahi eran, eta gero erreproduzitzeko ere splibek badauka bat, baina beste bat ere erabil daiteke. Horren erraza da, eta aholkua emate dizuet, hain zuzen, kanpoan egon ezkero, eta bertoko telebista ikusi behar, ikusi alizateko, splibe.tv erabili alduzue.